Nire hitzaldiaren gaia izan da, bizi dugun garai honetan, aho batez aldaketa garai bat bizi dugula eta aldaketa garai horren ezaugarririk behinenak, hain zuzen ere, aldaketa eta ziurgabetasuna direla esaten den garai honetan, nire belaunaldiak, estatutuaren aurrek, edo estatutuaren aurrak deritzenak, nola bizi dituzten aldaketak, eta bereziki zer nolako eskema kognitiboak, afektiboak eta emozionalak erabiltzen dituzten aldaketa hauek ulertzeko eta aldaketa hauen kontestuan beren arteko harreman interpertsonalak eta zehazki beren biografia individualak egituratzeko. Iruditzen zait aldaketa garai hau eta aldaketa garai honetan kulturalki ematen ari den bilakaerak lekukotza garbia duela estatutuaren aurrengan. Eta bidenabar iruditzen zait, nekez egin dezakegula aurrera, ez zelako egitasmo kolektibotan, dela euskaltasuna, eta gero beste batzuen kezketan, abertzaletasuna edo herrigintza, aldaketa hauek kontutan hartu gabe. Aldaketa hauek ez diete eragiten lehen aldiz egiazki nire belaunaldiari, aldez aurretik bazetozen zantzuak dira, baina eskema kognitibo eta emozional gisa bai uste dut lehen aldiz belaunaldi honi eragiten diotela, eta edozein kasutan ondoko belaunaldien aurrekariak direla. Eta horregatik planteatu dut gai hau, esklusiboki termino soziologikoetan, iruditzen zaidelako tarteka komeni dela hizkuntzaz eta kulturgintzaz distantzia bat hartu, eta hain zuzen ere hizkuntzak eta euskal kulturgintzak bizi duten ingurumaria aztertzea. Eta horixe izan da nire gaurko gai. Gaurko saioan egin nahi izan de pixka, kultur politikek azken 30 urtetako errepaso bat, egin duten ibilbideare errepaso bat, eta pixka eta hamarkadatan banatu dut. Lehenbizi 80. hamarkadan pixka, kultur politiken hasiera nola Euskal Herria nola izan zen, udalek, batez ere udaletan zentratu nahizelako, udalek nola antolatu zuten dena zerotik, lansailak antolatu behar izan duzituzten, langileak lansail horiek kudeatzeko jarri, azpiegiturak prestatu, gero nola bat ere pixkat beste bigarrengo hamarka batean nola bat ere aurrera pausok ez, pausok eman ziren, aurrera batzera ez dakit diran pausok nola eman ziren, eta nola aldatzen jun diren gauzak kulturgintzan, nola bat ere junga pixkat profesionalizatzera kultur mundu hori, sektore hori handitu egin da, beste dimensio baita ekonomikoa hartu duela, eta gero hirugarrengo hamarkada batetara pasagea, pixkat ikusteko, hamarkada horretan nola ere krisialdi bat sumatzen dugula kultur teknikariok, gizarte pixkat kulturaren balorea nola ere ahaztu egin dula, edo ez dula hain begi bistan, eta azkenik, esateko, hamarkada berri baten aurrean gaudela, eta krisi ekonomiko honek nola ere agian, ondo baliatze baldin badugu agian balio lezakela pixka nola ere kulturgintza berritzeko, eta kulturgintzan beste pauso batzuk emateko, eta gehiago pentsatzeko, eta agian berplantatzeko.